Dakizuen moduan, iragarrita geneukan aspalditik, hemen bildu garen EH Bilduko kideak, 24 orduko baraualdi bat egingo dugu gaur hasi eta bihar arte. Eta ekimen hau egitea erabaki zenean, helburu bi jarri genizkion geure buruari. Lehenengo eta behin, Espainiar eta Frantziar estatuei exigitzea, euskal presoekiko mantentzen duten, oraindik ere mantentzen duten espetxe politika bertan bera uztea, bere baitan oinarrizko eskubideen urraketa larriak dituelako. Bigarrenik, sakabanak eta bera amaitu eta presoen eskubideak, oinarrizko eskubideak errespetatzea bermatzeko Euskal Herria Bilduk dituen konpromisoak berriztea eta indartzea da helburua. Lau urte pasatu dira urratsak emateari ekin genionetik. Herri honetan izandako gatazka eta bere ondorioak gainditu eta bizikidetzaren normalizazioan urratsak egitea ahalbidetuko duen egoera sortzen hasi ginen. Baina zoritxarrez, estatuek bizkarra eman digute eta estrategia zaharkituetan babesten dira beren arduretatik ies eginez. Madrilgo gobernuak mantentzen duen espetxe politikaren oinarrian mendekua baino ez dago. Izan ere, gatazkarik egon espada, irabazlerik eta galtzailerik nahi espadute, mendekurik nahi espadute, nola uler genezake oraindik ere 12 pertsona gaixorik larri espetxeetan mantentzea. Nola uler genezake 70 urtetik gora dituzten presoak ez egotea etxean, edo euren zigorra beste nonbait beteta dutenek kondena bikoiztu behar izatea. Nola uler dezakegu oraindik ere isolamendua egotea. Oraindik ere espetxeratuta dauden lauren preso politikoetatik gehienak 100 kilometrotara egotea. Azalpen bakarra dauka egoerak. Estatuak mendekua nahi du. Estatuak presoen eta haien senideen samina eta sufrimentua areagotu egin nahi ditu eta izaera politikoa ukatzen dute, gatazkaren izaera ukatzen duten bakoitzean. Gutxi espero daiteke Madriletik. Estatuaren arrazoiaren lubakian ezkutatu dira eta egoera usteldu arte bere horretan ustea deliberatu dutela dirudi. Baina euskal gizartearen gehiengo zabalak sakabanaketa amaitzea nahi du. Sakabanaketa amaitzea eskatzen du eta eskatzen dugu. Euskal Herria Bildutik prest gaude bide horretan konpromiso, akordio, zein ekimenak bultzatu eta konpartitzeko. Hori izango da modu bakarra espetxe politika aldatu eta presoen auzia konponbidean jartzeko. Horrela adierazi genuen, bakerako euskal bidea aurkeztu genuenean, hor finkatu genuen gure bide horria, eta horretan kokatzen ditugu gure konpromisoak kartzela politikari dagokionez. Bizikidetza normalizatua gure helburuetako bat da, eta horretarako euskal presoak Euskal Herrira bueltatzea ezinbesteko urratsa da. Ezin da normalizaziorik egon arrazoi politikoengatik euskal herritar bakar bat askatasunik gabe dagoen bitartean. Badakigu gauzak ez direla egun batetik bestera aldatuko, baina ibilbide honetan legedia errealitate politiko berrira egokitzeko aukera beti dago, horretarako borondaterik egongo balitz noski. Legediaren salbuespeneko aplikazioa utzi eta presoen eskubideen errespetuan neurriak hartu behar dira. Dispertzioa lehen bailen amaitu behar da, hobeto gaur bihar baino. Baldintzapeko askatasuna zigorraren parte gehiena beteta dutenentzat egia izan behar da. Eta baldintzapeko askatasun aurreraturako programa batean aplikazioa eskatzen dugu gainerakoentzat.